Haupa Joseba, neu Antxon Iturriaga naz, hemen Bilaroko Leusin auzoan gauz, neu pastorea naz, da gaur gure untxe Azpigorriek ikusiko doguz. Hau bertako arraza bata, gehien bai Gorbean, Urkiola inguru hortean, Anboto inguru hori, da bai Arzentales inguruen bebai. Galzorien egondan eunz beta, da horregeiti hiru asoziazio dauz, bat Bizkaian beste bat, Gipuzkoan da beste bat Araban, ba honek hau arraza aurrera eroateko. Ikusten dozuen moduen, Azpigorri gehitzean dire, ba azpie gorri edekilako. Arraza hau da, mendiko eunz bet, eunz gogor bat, ez dau balio bez esnea batziako, baina bai euma oso onak ataraten dauze okolarako. 45 eguneko eumak edo holan hilten dire, da daukola oso samurre, da oso fine jateko, koipegitxeko kolea da oso ona. Normalean umaldie Gabon inguruen eukiten dugu. Beti da baten batzuk berandu hau, behorri bilten da beti umaldie, Gabon inguruen. Unik euma saldute dugu sokolara, baina gehien bat salduten dugu zeumape bizireko. Aldan guztie saltzean dugu bizireko. Arrak eta emeatekin diferentzia handiena, bertan ikusteko da, arrak adarra normalean lodiaua eukiten daurila, dalbu eta arantza zabaltan dana. Horri ikusten dozuen moduen. Unik eutxuek urtea ie osoa mendien ibilten dire. Da euren leku gogokoena da atzean ibiltea, guk lekande inguruen ibilte goguz. Hau, hilebeteko euma bata, emea, da bizireko, hemen ikusten da arraza puruko euma bata. Dabileko ameari gehik eta ikusten dozuen moduen zelan dauen amea behorre txoten. Etorreko da. Amatasun instinto handi edekia. Bueno, neure hau euntza Azpigorriena da afizio bat. Gero neu bizina zena da ardietati. Neuri jaunartxean, 10 urtegaz erregala hostizan ardibi. Da horti aurrera sartu jata neuri hori gehizoa, da hemen gabiz horregaz. Deko da sardilatxak, oinarte saltzean gindun esne industriara, da igezaz eginen gaztaia egiten. Txonde deko izena gaztaiak. Nidia Zabaleen barruen egiten dugu. Gero aparte deko guz behorrak, Euskal Herriko mendiko zaldian sartute da hausenak, ointxu sartu gara hor. Agur Joseba, neu hemen gelditanaz neure Azpigorriekaz, gaurrungo baterako badakizuen nora etorri gaztaia erosten. Bueno,